Ni hori Koldote iria naiz, segurakoa, eta iria kolektiboan nago hasieratik lanean, berez Donostin nago orain lanean gehiago. Ni Oiane Ruiz Menendez naiz, arkitektua, iria kolektiboko partaidea eta aparte bai estudio honetako San Francisco 38ko partaide eta beste lantalde ezberdinetako partaide. Iria kolektiboa duela 10-11 urte sortu ginen eta printzipioz 4 arkitektok eratutako kolektibo bat izaten hasi ginen eta orain, momentu honetan jende gehiago gehitzen ari da horrela bidean, proiektu ezberdinetan, batez ere arkitektoak, hori da pixka gure akatza, baina eta asmoa edo da hirigintza bizitza edo personak, gizarteak, parte kulturala, soziologikoa, zentroan ipinita lantzea, ez? Hirigintza teknikoki beharrean, sozialki edo lantzea batez ere parte hartzearen bitartez, eta gero ikuspegi feminista eta ekologista batetik kritika edo ber definizio batzuk planteatuz. Iria kolektiboaren lehenengo proiektua izan zen Basauriko hiribide bekatuaren maparen prozesuan parte hartzeko tailer batzuk antolatzea eta horrekin hasi ginen, ez? Orduan hasierako gure pila edo gure bateria izan zen batez ere hirigintzan berdintasuna zelan lantzea, ez? Hirigintza proiektuatan berdintasuna helburu moduan zelan landu edo zelan txertatu kritika feministatik egiten ziren genero analiziak. Hortik abiatu ginen eta bide horretan ikusi genuen parte hartzea funtsezkoa zala, ez? Hirigintzan benetan gu profesional moduan eta urbanista moduan nahi genuen bezala lan egiteko oso beharrezkoa zenanka parte hartzea zela, ez? Eta azkenengo urteetan, generoa edo perspektiba feminista ardatz izatetik, agian parte hartze prozesua bera ardatz izatera pasatu da gure proiektu desberdinetan, ez? Eta orduan, esan dezakegu orain adibidez hausnarketa gehienak egiten ditugu parte hartzea eta lurraldea, parte hartzea eta auzoa, parte hartzea eta espazio publikoa, horren inguruko proiektuen inguruan. Parte hartzea ezinbestekoa da, baina parte hartzea gaina behar du hasiera batetik emana, ez? Batez ere barne transformakuntza diren hirietan bizitza modelu batzuk ja ezarrita daude hiri batzuetan, jende dinamika batzuk dauzka eta batean erreforma batekin ez da hiria bakarrik aldatzen fisikoki, baita ere jendearen arteko harremanak aldatzen dira eta sozialitate mailak aldatzen dira, jende berria etortzen da reforma batekin eta lehen zegoen jendea jun egiten da espazioetatik. Orduan, espazio bat berritzeko orduan ikusi behar da espazio horretan jendeak ze erabilera egiten dituen, nola erabiltzen duen, ze giza harremak sortzen dituen espazio horrek momentu horretan eta horiek kontutan izan da, pentsatu etorkizunean, ez? Arkitektura modernoa edo sortu zanean, Le Corbusier eta beste arkitekto batzuek, Karta de Atenas deitzen den batean, apur bat finkatu zituzten gaurko hiri modernoaren sustraiak, ez? Eta gaurko hiri modernoaren sustraia da hiri funtzionalista deitzen dana, ez? Eta hiri funtzionalista da bizitzaren parte produktiboa bakarrik kontutan hartzen duena. Erreproduktiboa izango litzateke lan ugalkorrak, eguneroko bizitza guzti hori kontutan hartu gabe planteatzen da hiria, ez? Hiri produktiboa da hiri funtzionalista eta batez ere dago pentsatua lanari begira eta lanaren antolaketari begira, ez? Eta mugikortasuna nolabait sustatzeari begira, ez? Izan zen lehenengo kotxeak agertu zirenean, orduan kotxea eta mugikortasuna eskubide edo askatasunaren bide bezala ikusten ziren, eta orduan planteatzen zen hiriak bermatu behar zituela mugikortasun eta kotxea izateko eskubide hori, ez? Gu justo horren kritika nahiko bortitza egiten dugu, eta ez dugu esaten kritika destruktibo, esaten dugu oso kritika konstruktiboa dela. 50 urte, 60 urte baino gehiago pasa direnean berrikusi behar ditugu, ez? Hirietako
sustraiorik edo hirigintza. Hirietako ez hirigintzaren sustraio horrek, eta seguramente gaurko beharrak eta gaurko helburuak beste batzuk izan behar dira, ez? Eta batez ere, gure ganatu behar ditugu, hirigintzara berriro ekarri behar ditugu bizitzaren zentrua izan diren familia, auzoa, komunidadea, elikadura, zainketa lanak, guzti horrek ekarri behar ditugu berriro hirigintzara. Krisi momentu honek ekarri ditu, hor zeuden hausnarketa asko kanporatzea, ez? Hirigintzan, hausnarketa horiek kanporatzen ari dira, guk orain dela 10 urte hasi ginen bide honetan lanean, eta egia da orain, derrepente alde guztietatik parte hartzea eta jendearekin lan eginez eta gauzak egiten hasi diala, ez? Baina beste disiplinatan ere berdin da, ekonomia ekologikoa dela, edo agroekologia dela, edo atzo irakurtzera nintzen ingeniero baten liburu bat ere gizarteaz eta inguru giroaz hitz egiten, eta pixka eta hausnarketa hauek disiplina guztietan ematen nahi da, ez azkenan paradigma aldaketa bat ematen nahi da pentsaeran bertan nik uste dut. Krisiaren ondorioa da, jendeak beste modelu edo beste paradigma batzuetan pentsatzea bintzat, ez zu ondo bizitzeanen diruz primeran eta ez daukazunen arazo ekonomikorik eta pixkat nahi ezun denei nezakezunean ez daukazu basun hartu beharrik edo ez dezu krisian jartzen bizi mota edo ze bizi modelo daukagunez. Slow walking get hard with a branch. Should I pray for the strongest God? Wait for me at the car washing place. Ezin dezu modelu bat eduki, hiri baterako, gizarte baterako modelu itxiak proiektatzen direnean edo modelu oso itxiak aplikatzen direnean, justu horrek ez du funtzionatzen, ez? Gizartea eta hiria gauza dinamikoa da. Ezin da aurrikusi. Bilatu behar ditugun metodoak dira, metodoak nun zehaztasun hori ez dan helburua. Hirian markatu ditzakezu tendentzia batzuk, markatu ditzakezu norantza joan behar duen, baina ezin zara itxi erabat planeamendu zurrun bat egitea, ez. Pentsatu behar dituzu gauza, hau gertatzen bada hau egin daiteke, hau gertatzen bada hau egin daiteke, aukera anitzeko planeamentutara joan behar da, ez. Eta baita ere, aukera anitz erabakiak hartzekoan eta beharrak identifikatzerakoan, ez. Hirigintza eta kudeaketa eta sistema politikoaren arteko harremanak oso zuzenak dira, ez? Orduan, nik uste dut jendea zenbat eta demokrazia parte hartzaileago baten aldeko mugimenduak edo eskaerak egin, hirigintza bera ere berdefinitzen joan beharko da, ez? Eta nik uste hortik datozela parte hartze prozesuen hasi gehienak, ez? Herri orain momentu honetan behintzat, herri txiki askotan plan orokorrari paraleloki edo hirigintza plan orokorrarekin bat parte hartze prozesu oso sakonak eta herri diagnostikoak eta guzti horrek lantzen ari dira, ez? Eta nik uste horrek badaukala harremana alde batetik belaunaldi hirigintzak eskintzen dituelako tresna berriak edo hirigintzan gauden personak disposizio desberdin badekogulako eta bestalde batetik gizartea berak parte hartzeko zera hori exigitzen duelako eta esaten dauelako demokrazia parte hartzaile baten alde edo baten aldekoa direla eta beraiek ez dutela nahi politikarien esku itzi dena, ez? Baizik eta gizartea badela nahiko heldua zeinbait gauzetan hausnarketa sakonak egiteko eta erabakiak eta apustuak egiteko, ez? Adibide bat ipintzearren, Londresen parken diseinuetan eta kudeaketan lan egiten dituzten taldeak, udaletxe barruko taldeak, normalean ez daude osatua bakarrik arkitektuekin, daude arkitektuak, paisajistak, umen edukadoreak, soziologoak, antropologoak, ekonomilariak, dira oso talde multidisciplinarrak eta guztien artean parkearen oso perspektiba handiagoa daukate. Eta ez bakarrik, parkea ez da itxura bat edo ez da paisai bat, baizik eta parkeak ditu komponente sozialak, kulturalak, ekonomikoak, bebai paisajistikoak, artistikoak. Orduan, nik uste talde anitzetatik datozela proiektu asko ere aberasgarriagoak. Ni adibidez, ni Rekaldekoa naiz, eta ni goratzen naiz lehen, jendea ateratzen zela etxetik aulkiarekin, da jende askoz ere
autogestio handiagoa zegoen espazio publikoan gaur egun baino, ez? Gaur egun ikuste jendeak ez dauela espazio publikoa berea sentitzen, ez? Eta nik uste lehen gauza gutxiago zeudela, nik uste jendeak hurbilagoa ikusten zuen kalea, plaza, edo herri iniziatiba nik uste dut askoz ere freskoagoa zala. Dirua dago behar da gauza pentsatzeko, baina ez egiteko. Ezin da eraikin handi bat planteatu herri txiki batean, edo polikiroldegi karagarri bat, edo orduan, eta daukagun planemendua irikintzan gaur egun, egin da pentsatuz, beti izango genuela dirua, beti izango genuela aurrera bidea, naturari respetu gehiagirik gabe beti landa ingurua edo hiria jatu jungo zela, ez? Eta baina ez dago pentsatu dugun hori hileko dirurik, ez? Baina badago dirua eta denbora pentsatu eta dibujatuta dagoen hori ondo dagoen pentsatzeko, ez? Edo horrek zer egin izan ditzaken benetan erekitzen baldin bada, ez? Horrela zenbait hiri handitzetan, edo inkluso lurralde infrastrukturaletan ere hausnarketa horiek egiten ari dira, ez? Hombre, nik uste dut gehiago erabiltzen dela zenbait hiri zati pentsatu dielako soilik kontsumorako. Eta pentsatu dielako kontsumitza juteko, ez? Askotan ezarri da zentro komertzialen politika berdina hirigune zentroetan, eta gaur egun jendeak kontsumo maila jaitsi baldin badu, lehen toki pribatuetan egiten zituen aktibitate horiek espazio publikoan egingo ditu. Beraz, ni lehenago askotan juten nintzen lagunekin afaltzera eserita plater batean edo bokata bat jatera, eta gutxitan jaten un bokata bat petril baten eserita edo banku batean edo olako gauza alternatiboak, ez? Eta orain gerota jende gehiago ikusten dut, naiz eta kontrolatu nahi izan espazio publikoan hori ez egitea eta legeak atera, ezin da kalean erean, ezin da kalean jan, ezin da gauza asko ezin dira egin, baina jendeak gerota gehiago egiten ditu eta behar ditu ere.